Det var det festa. Preparatzen de. Ezerrez eta festa. Ostiraleko bonus traka. AEK. Gaur, Andoni Tolosa, Morauren kanta. Joan Manuel Serraten, Algo personal, abestiaren bertsioa. Tipo hoiek ez ditut lagun lagunak. Nik nahi dada Erkideen gogoan ziur aski izango dira. Izakume guztiz txintxo, txintxoak. Loreak lapurtu zamatxo dratzen zutenak. Eta bazka gozoz berri xuxoak. Ziur aski egia da hori dena. Baina iluntxeagoa da noren menera. Bihurtu diren tiporiek gaur egun direna. Noren alde altxatzen duten bandera. Lastozko gizonak perfume eta horretan. Ezkutatuz beren asmo ilunak. Gaizkiaren sikario zuri zuriak. Tiporiek ez ditut lagun lagunak. Dena protokolo, dena segizio, dena bizkar zain. Inkognito doaz auto beltzetan. Kalumnia eta gezurra zabaltzen hortzen onai. Ta beren erretratua eskoletan. Ez daukatena gastatuz osatzen dituzte. Lista beltzak tarmakata logoak. Lotxagarriro hortxe jota zu dema. Ea zeinek daukan ba undiagoa. Leporaino armaturik bakearen izenean. Gauza galkorrekin jolasten txukuna. Danka sartu gero beste nada kulpa. Diporiek ez ditut lagun laguna. Zer galtzeko ikaz duenaren moduan. Alarmak piztuz, promesak urratuz. Tamalez ezagunez duten horrexen izenean. Baietz pistola buruan paratu. Urduritu ezkero besteren komunetan. Libratzen dute lasaikaka. Larria, da sarraskitzeko molde berriak probatu. Sofistikatua txitsinezgarriak. Aita ere hilko lukete deskuidatu ezkero. Berdin zaizkie mundu ontako umeak. Bukatu denoi ogia eta osasuna. Tiporiek ez ditut lagun laguna. Baina hori bai, sikarioak beti-beti daude prest. Adierazteko zein tematuta dauden. Distensio zintzoko dialogo bat errazteko. Aurre marko bat aurkitzen dute. Bermatzeko gutxieneko premisa batzuk. Albidetzearen zenbait
Lanta alde bultzatzeko zoru etiko sendo eta kapaz bat goieta besortalde eta sartalde ondo funtsatzeko adiskidetasun itun bat laguntzeko zenbait zutarri jartzen amodioz tabakean eraikitzeko enontzako etorkizun eder eder bat.